Zarauztako errepidean goaz, Getariko bidean, zeru urdin eta itsaso darkorra lagun. Cristobal Balenciaga museoan egin digu hitzordua Einaute Elorrieta musikariarekin. Argitaratu duen azken diskoaren inguruan aritu gara luze eta zabal. Lastanduko minduzula, egun sentiraino, eta zainak irekitzeko, begietaraino. Noiz agindu zen iren, ez dut oroitzen, baina beditzen zaitu gauero, gauero. Arratsaldeon Einaut. Arratsaldeon. Hemen elkartu gara Balenciaga Museo Ederre honetan. Itzaki hartuta, orain artean argitaratu duzun azkeneko diskoa. Bada denbora bat, Irtelargiak izeneko disko hau argitaratu zela. 2019ko udaran grabatu zen, azaran argitaratu, eta geroztik bere bidea egin du. Gaur egun Einaut, nola ikusten duzu disko hau? Iruditzen zait mundu bat pasa dela. 18 hilabete inguru pasa dira, baina tartean bizi izan dugun guzti honekin, ez? Nik uste dut begirada denoi aldatu zaigula, ezta? Baina behar bada gailentzen zaidana diskoari begiratuta, eta gainera orain abenduan biniloan argitaratu dugu, eta ustu nintzen disko bat. Nire sorkuntzaren eta maila personalean baita ere ertz asko ikutu eta gainditu nituenak, eta horrek suposatzen duen guztiarekin atera nintzen hortik, ez? Nire burua proban jarri nuen, ordura arte ibili ez nituen bide batzutatik ibiltzen saiatu nintzen. Estudiora joan nintzen dena lotu gabe utzita nahita. Ni oso ohituta nago estudiora iaia dena lotuta eramaten, eta behar bada askoz intensoagoa egin zuen artistikoki eta emozionalki guzti horrek, ezta? Beraz, oso pozik. Zazpi taldearekin hamarkada batez aritu eta gero, hamarkada baino gehiago. 2013an argitaratzen da zure lehenengo iraupen luzekoa, Desarriko kantak izenpean. Tartean badago beste lan bat, formato fisikoan argitaratu ez dena, baina disko horrekin, kantu xorta horrekin zuzeneko emanaldiak egin zenituna, Arian izeneko egitasmoa, eta orain iristen da Irtelargiak izeneko lan berri hau. Esan dezakegu gauzak egiten egon zarela denbora guzti honetan, baina patxa azartzen, ez? Niri gertatzen zait, disko baten atzean badago lanketa eta esperimentazio prozesu bat, eta horrek denbora eskatzen dit. Nik behar dut urtebete edo bi, gauza garatzen, proban, deabru eta ingeruekin burruka hortan, ez? Sorkuntza era hortan bizi dut nik. Nire itzalekin eta argiekin burruka hortan, eta hortarako behar dut denbora bat. Iraupen luzeko lanen aldekoa naiz ni, eta batez ere horrek suposatzen duenagatik, ez bakarrik estetikoki edo formagatik. Iruditzen zait horren atzean badagoelako sortzaile batek egin duen lan bat, aurretik egindako lanen liseriketa bat, erronka berrien hausnartze eta garapen bat, eta hortarako denbora behar da. Eta denbora horren ostean, iruditzen zait, normalena dela, 10 bat kantu, 12 bat kantuko lan bat ateratzea, edo behintzat eskatzen duela, niri behintzat gorputzak eskatzen dit olako lan luzeago bat, ezta? Eta hoixe da, nire pixkat lan dinamika, ezta? Ez dago ezer, konpondu edo galdu ez daitekenik. Ez dago inor, salbatu ala hil ezaitzekenik. Ez dago inon gure neurriko zerurik.
gaur zuetanin, elkar sortzera gaude kondenatuik. Kasu honetan, 10 kantu, 40 minutuko iraupenean gutxi gora bera. Bai. Baziren zirriborro gehiago edo 10 kantuekin jokatu izan duzu beti disko honetarako? Izan ziren pila bat kantu, bidean gelditu direnak, estudioan ere gelditu ziren bi, bai, deskartean desente egon dira, ezustean batean sartu den baten bat ere bai, estudioan musikariekin eta lantzerakoan izan duen holako garapen eder bat edo eta bai, niri gustatzen zait, idea pila bat garatzen joatea eta gero jutea pixka bat egin dudan lan guzti horren nolabaiteko onenarekin gelditzen, ezta? Nire sorkuntza lana oso intuizioaz egiten dut. Lokalera joaten naiz, mikrofonoa pizten dut, gitarrarekin hasten naiz kantatzen eta pixkat kantuaren esentzia hori daukat obsesio etengabe, ezta? Diskontan ere etengabe entzuten dut norbait gitarra batekin kantu bat defendatzen, ezta? Pixkat nire obsesioa hori da. Kantu soilak, gitarra batekin defendatu nitzakenak, nik bakarrik ere kantatuta, badaukatenak ja osotasun bat, ezta? Disko honetan badira izen propio batzuk, musikarian aldetik, horietako bat Ruben Caballero izango litzateke. Urte batzuk ja zure ondoan, gitarra jotzaile bezala eta disko honetan ere gainera produktore bezala, tanden politia egiten duzue biak, ez? Bai, nortasun handiko gitarra jolea da. Iruditzen zaite gitarraren mago bat. Rubenek beti begiratzen dio kantuari iluntasunetik, zikinetik eta asko aberazten du. Eramaten duela kantua leku interesgarriago batera, egiazko leku batera, egitik gehiago daukan leku batera. Eta diskontan badago intentzioa gerturatzeko ideietara eta emozioetara ez dramatik eta ez euforiatik. Eta gerturatzeko leku bareago batetik. Eta hortan iruditzen zait Rubenen begirada hori ezinbestekoa izan dela, ezta? Nire beste referentzia behar bada argitik gehiago daukana Uxue Alberdi izango litzateke, letretan gehiago parte hartu duna. Beha idea pixkan nire ilargia eta nire eguzkia, ezta? Bi astro horiek iluna eta argia. Uxuek letrekin gauza sakon eta hitz egiten du oso hitz arinekin eta beti dago intentzio bat sakonkerian erori gabe hori bizi, baina argirantz abiatzeko. Eta Rubenek beti tiratzen du pixkat iluntasunera eta zikintasunera, ezta? Aspalditik gatoz, urrunera goaz, aspalditik gatoz, baina egan egiteko ez altzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako. Disko honetako beste izen importante bat Maite Larbururena dela esango nuke, bai ahotsetan eta bai biolinarekin batez ere, eta diskoari kolore polita ematen diola, eta gainera zuzenekoetan badakit are handiago dela bere presentzia. Bai. Maite ahotsetan, biolin eta bioletan, musikari ezoiko bat, esango nuke, pertsona ezoiko bat, oso berezia, oso musikari jolastia da, eta behar badani bastante karratuagoa naiz, ezta?
dena pentsatuago, kontrolatuago izatea gustatzen zait, eta nik badakitor galtzen ari naizela gauzak. Eta Maiterekin lan egiteak nire barruko jolasti hori pizten du. Oso eskuzabala, nik esaten nioan, jo Maite, zegoera niretzako, zu bezalako sortzaile bat, kantu egile bat, benotea, eta ez, ni musikari bat naiz. Eta bai diskoan eta bai gero zuzenean, oso aberasgarria da, iruditzen zait irtera argiak ontako beste figura ezinbesteko eta importanteetako bat ez. Nagusiki ezagutzen zaitugu Ken Zazpiren garaiteatik, abeslari eta gitarra jotzaile bezala, hemen ere gitarra jotzen duzu, baina esango nuke igual zure musika bidean ahotsaren lanketa eta ahots erregistroak izan direla nagusi zure jardunean, ez? Pixkat hor kokatzen zaitugu gehienok, ez? Bai, nik uste dut ahotsaren lanketa hortan, deserriko kantak hartan irudikatzen naiz, denborarekin deseraikuntza batean. Manentorren behar bada, enbet urte Ken Zazpirekin lan egitetik, nahi nituen ahotsarekin beste bide batzuk jorratu, hor bazen obsesio bat, deseraikuntza hori, ezta? Orain distantziarekin begiratuta, baneuzkan baita ere komplejo batzuk, Ken Zazpitik urruntzeko behar bat ere bai, ezta? Behar emozional eta fisiko bat, baina beharrezko sana, hortik pasa behar nintzen, ezta? Eta iruditzen zait oso ariketa zintzoa egin nuela diskortan, ahotsarekin baita ere. Arianen soka boskote batekin pixkat deseraiki ostean sentitzen dut, ariekin banen bilela bestelako silborreste batzun bila, eta tonua jaitsi nituen, bilustasun hortan ahots askoz gehiago entzuten nuen kantatzerakoan eta behar bada nahi gabean ere beste matiz batzuk deskubritzen joan nintzen ahotsarekin. Eta sentitzen dut irtera argiak hontan eraikuntzan nagoela. Bapatean motxila batzuk kendu banitun bezala eta askeago eta indartsuago, edo ez dakit nola esan, ez? Osoago edo sentitzen nuen, eta ahotsarekin, adibidez, asko ere tonu bajuagoak aukeratu nituen, deskubritu nituen emozioetara heltzeko, lehen aipatu dizut, saiatu nintzela ez dramatik eta ez euforiatik iristen, ez? Emozioetara edo ideia batzuk garatzera, eta hortan tono baju horiek ere laguntzen zidaten, ematen ziotelako nolabaiteko serenidade bat, ez? Eta batean horra iritsi eta politena izan da, diskoa bukatu ostean, hortzimuga zabalduen zaidala, ezta? Zentzu horretan. Eta behar bat horregatik begiratzen diot baita ere begi hauekin diskoni, ezta? Nolabait ere, ez dakit, aurrera begira gauzak esperimentatzen jarraitzeko gogua piztu didalako edo sendotu edo indartu didalako. Gurasoen ariak, alabeharrarenak, norbere gorputzarenak. Ariak, lagun minen ariak, behaz topatzeko modu luzeak eta bizitz. Disko honetako hitzetan batzuk zuk idatzia dira, beste batzuk berriz idazle eta poeta ezberdinenak, esate baterako hor dago Uxu Belberdi, Joseba Sarmendia, Bernard Gatxaga eta Jose Luis Otamendi. Nola erabakitzen duzu letra bat, o kantu baten letra bat zure hitz batekin jantzea, edo eskatzea poeta bati o idazle bati? Buelta asko ematen dizkiodan momentua izaten da hori, ezta? Melodietarako errestasuna handiagoa daukat idazteko baino, eta esaten dut, Einaut, orain behar bada erantzunkizuna beste norbaiten esku jarri nahi duzu erreskerian, ez? Nolabait, ezta? Idazten oso jaioak dian jende horien esku, ezta? Eta gustatzen zait lehengo, hori hortan denbora bat ematea, ikustea
nik zer idatziko nukeen, ikustea kantu horrek nora eramaten nauen eta noren mundutik gertu egon daitekeen, ez? Literarioki ze tonu izan dezakeen kantu horrek, eta suertez Euskal Herrian oso gertu dauzkat idazle horiek, bidelagun dauzkat, eta gainera oso jende eskuzabala da, suertez. Niri gustatzen zait letra bat hartzen dudanean melodiara moldatu, gero melodia moldatu letrara, eta hor doiketa lan bat egotea bi norantzatan, ezta? Eta horrek eskatzen du baita ere idazleak idatzi duen horretan aldaketa batzuk proposatzea. Eta nik uste dut oso eskuzabalak direla hortan nire proposamenei gehienei behintzat, edo nolait ere aitortzen nolaiteko konfiantza bat, ezta? Eta gero beraien apunteak eta helarazten dizkidaten, ezta? Iruditzen zait kantuaren alderako dela, bai melodiaren partetik eta nire partetik letraren ganako hurbilketa bat egotea, eta bai beraien partetik ere ulertzea, beraiek idatzi duten hori ja kantu bat izan daitekela eta beste gauza desberdin bat izango dela, eta horrek izan ditzakela beste aldaera batzuk baita ere, ezta? Nire buruarekin bastante gogorra izaten naiz, iruditzen zaite musikalki baino idazketa alor hortan nire buruarekin askoz kritikoago naizela, segurazki ez naizelako hain jaioa. Oso gustora gelditzen naiz, ez? Holako kantuak osatzen ditudanean. Lanketa biak gustatzen zaizkit eta iruditzen zait intuizioz hasten naizela eta esperimentazioz hasten naizela bi norabideetan lanean eta azkenean bat indartzen dela, ezta? Disko honetan bada kantu bat, Inez Agaxen izena duena, izen propio bat, benetan bizi izan zen emakume batena. Zazpin ere hitz egin zenuen Malenen errepideko bidai horietaz, edo Gernika bezalako kantuak badira ere izen propioak agertzen direna. Askotan izen kantuei o historioi izen bat jartzen ez baiogu galdu egiten dira, ez? Desagertu egiten dira, ez? Bai, izen abizenekin norbait aipatzen duzunean indarra hartzen du, ez? Ikusi egiten duzu, pertsona bat da, eta behar bada lehen aipatu dute saiatu naizela nolabaiteko epika estetiko batetik urruntzen disko hontan, baina esango nuke behar bada diskoko kantu epikoena izan daitekela, ez? Inez Agaxen, Usu Alberdiren hitzak dira, eta bai eskatzen zuen, ez? Garai hortako, 1500 garren, mende hortako inkisizioak epaitu zuen emakume bat, Bordelen kartzelan egon zana, Hondarribira bizitzera etorri zana, Logroñoko inkisizioan epaitu zutena, aske utzi zutena, eta hala ere Hondarribitarrek, garaiko Hondarribitarrek, zuten epai hori onartu eta jarraitu zuten. Eta garaiko emakume berak, izen abizen horiekin, baina berak nolabait ere ordezkatzen du garaiko emakume horiek, ezta? Ordukoak eta gaur egunekoak, eta hor dago ari hori, ez? Nik uste dut Usuek oso ondo asmatzen duela izen partikular batetik abiatuta orduko errealitate bat irudikatzen eta orduko errealitate hori gaur eguneratzen, ezta? Eta bai, iruditzen zait niretzako ere diskoko kantu berezinetako bat da, gaur eguneko gai bat bete-betean harrapatzen duena, eta bai, behar bada izen abizen horiek justo ematen diote nolabaiteko indar bat, ezta? Usuek proposatu zidan eta ez nuen ezagutzen lehenago, ezta? Eta bai, nigan ere egin du gero rekorrido bat, ezta? Izen horrek. Bada disko honetan esaldi bat, labur biltzen duela agian zure musika bidea, horrela dio, aspalditik gatoz eta urrunera goaz. Urte batzu jaba dira, Zazpin eta aurretik ere hasi zinela musika egiten, eta oraindik orain ikusten zaitut gogoz eta grina ez gauza berriak egiteko eta probatzen. Bai, dudari gabe. Barrenean sentitzen den indar bat edo da, ez? Gogoa ematen dizuna olerki bat irakurri edo pelikula bat ikusi edo gertakizunen bat irakurri edo norbaitekin hitz egin ostean
gitarra hartzeko irrika hori, gogo hori, impulso hori, eta hori sentitzen dut oso bizirik. Eta behar bada, Kensazpi atzean utzi eta Deserriko kantetan bizarra utzi nuen, eta orain bizarra zuritu inzait. Eta badaukat bakarka sortzen eta izan ditudan esperientzia guztietan ikasketa batzuk eta esperientzia bat jaso dut. Eta iruditzen zaite sortzeko gogoa eta irrika hori haunditu inzaidala. Hori sentitzen dut, nire barruan oso garbi sentitzen dut, nahi dudan leku hortan nagoela. Eta garaia hauetan iruditzen zait hori niretzako altxor handi bat dela, ezta? Ziurgabetasun eta guztia dauen aurrean, ez dakiz zer etorriko den, zein mundutara goazen, dena sakutik hartzen joango den, zer gertatuko den kontzertuekin, musikarekin, kulturarekin, munduarekin, maila guztietan. Baina momentu honetan, nago nahi dudan leku hortan. Eta hori da niretzako altxor bat. Gu gozatu dugu Irteera Argiak izeneko diskonekin, hurrengo erronka zuzeneko bat ikusteko aukera dugu, eta hori bidean topatuko garela, ez? Eskerrik asko. Zure etortzatik.